I just checked, getting back up to that first step. That isn't collapsed too far, but it's one small step for man, one giant leap for mankind. Hemen dugu Inazio. Txikitatik astronauta izatea zuen amets. Izarretaraino bidaiatzeko. Orain, lorezaina da eta galaxiaren lorategia zaintzen du. Hemendik gutxira, Inazioren nahia egi bihurtuko da.